Euskararen Errepublikak badu honezkero lehendakaria zorionekugu. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujambio Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari. Ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Lehendakaria badugu, baina lehendakariak behar du bere zirkoa, ezta? Hori izan da Nafarroarena, eta oraindik ere zapore gozo horrekin segituko dute milaka eta milaka euskal hiritarrek, bai, bertan egon zineten guzti horiek, bai, izan ginen gu ere, Amaika bertan zen. Arnanutik. Ni Bizkaitarra naz, baina Arnanutik. Lizarrakoa, atortzutik, etorri naiz. Eta gustora, Ataundik, Gipuzkoatik. Bai, biok elkarrekin ataundio, bai. Ni Erranitik etorri naiz, ustea. Bueno, ni Iruñatik, atzo ginen pixkot atontzen eta lanak egiten, eta goizetik, eta Iruñatik. Pixkat jarraitu ditut egon ginen Bilbon aurreko saioan, baina ez naiz bereziki zutxua, baina gaur gozatzen ari naiz izugarri. Lehenengo aldia da natorrena finalera, eta oso gustora. Ez naiz bekia. Bakarri finalera. Seitu saio gehiena bai. Etorri finale bakarrik. Aurten, baina beste askotan ibiliga, gehiotan ibiliga. Finalea guia edadetxoate badeu, eta finalea 80 garranetio final guztik, baina eki esan lehen hau semifinaleta eta gehiago. Ni neoni aurten telebistatik. Ez denak, Ez, ia gehiena jarraitu ditut, eta, bueno, bikaina izan da txapelketa. Eta guain, uste dut goizin pixkot hotz hasi dela, jende hotz egolako ere bai, eta guain ja berotu dela, eta atxaldia, ja beste arraldoi baden. Zagin, maila oso altuan iruditu zaizkit guztiak eta giroa, eta zagin, oso politia. Bueno, niri gehien gustatu zaiena izan da Alaiaren bertsoa, Irribarrearen bertsoa, oso ondo ez dakit, oso polita izan da bertsoa, nola esplikatu duen sexuaren inguruan, baino zaintzatik ere gustatu zait. Bueno, nabarmendu gehien bat 8 nivela, mailea. Eta bueno, bertso momentu puntualak egon die, hauek txarrago, baina, gehien bat ni dezakako nuke 8 maila hori gaurko dauna. Lehen hau batetik 8 egotezan koskaikoain ez daula. Berdintasun handio 8 artean askota ez dakizu. Gero txapela bate jantziko, baina ez da besteke intzikian Hoixenik. Gauza bea ez, garai baten igual erresago ikusten zen duen kiniela asmatzea erresagoa zen, aurten ere nitu kiniela noski, baina niretzat pozgarri edana da, hor dauden 8etatik edozeinek irazten badin badu gaur ere, ni enau harrituko. Eta guantxe egin topo baita Oiana Iboranekin, Julio Sotorekin, bikin egon naiz, eta
zortzi behar dute, baina egon zitezken hor elasai, eta zoragarrie hoi da, zen maila daun, eta bueno, eta gero giro hau, ez du egunero bizi, orduan, bueno. Gehien gustatzen zaiten ariketa edola azkenekoa izan da, ganbararen ariketa. Interesgarri iritsi zait, azkenean bakoitzak ze gaietikan jotzen ikusita, dena gai berdina izan da. Eta hori interesgarriena hori, azkenekoa. Bueno, nik uste dut, hasieran kostatu zaila igual pixkot sartzera, zen erreixa, eta gero ja behitik gora daudela, eta bakarkakotan egon direla hobekin edo goztatutela gehien, bai. Idea ipez, ez nazaritua eta ez dakit, gustatzen zaizkit bat baino gehiago, sustrai gustatzen zait, Maialen alaia oso ondo ere ikusi dut, ez dakit, edo nork. Ez naiz aditua eta dena gustatu zaizkit. Bueno, galdera zaila da, baino Maialen. Ne guztu gala bera, amets, eta nik uste goi-goi indaira, nik ametsen aldea ingo apustue, baina ikusi behar. Nik erantzun dizut, nik kinilan egin duana mantentzen dut, pentsatzen dut Maialen Lujanbiok irabaziko dola, ni asko postuko nitzeke, baina inungo zurikeri gabe baita esango dizut, Maialenek ez irabazia tio, ametsek irazten balin bado, alaiak irazten balin bado, nerea berak irabazten balin bado, ni oso gustora, benetan esate dizut. Bueno, niretzako gokenak denak, eta, bueno, erranetik izan da, Maialen gogoke. Bueno, zakit, uste dut Maialen igual dagoela pixko aurretik, zakit atxaldi nola jango den, igual Maialenek, zakit. Argi dagoena da edo nola ere, Maialen eta Messi beste behin ere lehen lerroan izan ditugula eta beraz mundu mailako esfera horretan ere eragina izan duela. Nafarroarenan jokatu den final handi honek oraindik ere zer esan ematen segituko duena zalantzari gabe. Aizue, Eguberri garaia da edo nola ere zer uste zenuten aurtengoan libratuko zinetela, etzen duten espero kolpez kolpetik alako ez dakigu. Eguberri kutsua duen zertxobait, printzaren bat, saiakeraren bat. Ez dugu finalerako nahikoa mailarik, baina grazia pixka bat, bai. Gabon onak izateko ikusi behar da beti ere kolpez kolpe. Beti ere kolpez kolpe telebistan sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Humore azidoarekin, humore azidoarekin, barreak beti dituzu gurekin. Barreak beti gurekin, telebistan sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Hementxe izango gaituzu, hementxe izango gaituzu, 11 piztu orain badakizu. Hori orain badakizu, asteazkenak ondo gorde egizuz. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Gabonak ondo igaro, Gabonak ondo igaro, urte berria ondo hasita oparo. Ondo hasita oparo, hemen gaude, hemen gaude, hemen gaude. Kolpez kolpe, hemen gaude. Kolpez kolpe, beti gaude.
Lotxa gutxi daukagu batzutan da hori, Gauza serioak egitea gogoko dugulako eta umore azidoak lan serioa eskatzen duelako besteak beste, etzazue pentsa. Aizue, edonolare, egu berri giro honetan, aletxo bat jartzeko beharra badago, azzen olako urteak, ez da ez aldapa mardula, azken metroetan urteak utzi diguna, baita geurean ere, bide horretan, aizue, baikorrak diren albisteak ere bai. Badakizue, emakumeak pilotan hasi direla, txapelketak antolatzen, futbolean ere, aurten ez da faltako, egu horretako, emakumezkoen, futbol, partida, Gasteizen, Araban. Emakumezkoen euskal selekzioak aste arte honetan Mendizorrotzan hartuko dut zilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasa da euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Azkeneko txapelketan Venezuelaren aurka garaipena lortu zuen, eta Argentinaren kontra berdin du. Azkenean International Women's Cup txapelketa eskuratu zuen euskal selekzioak. Oraingoan Txile izango du aurkaritza Mendizorrotzako zelaian. Juanjo Arregi hautatzaile berriak dioenez, talde on baten aurka jokatuko dute. Txile talde oso ona da, eta partido gogorra, baina, Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatu da arrekurtean, eta, ekipo ona. Presidente bezala beti defendatu dut ofizialtasuna lortzeko zelai askotan jokatu behar dugula aldi berean. Guri gaur orkesten dugun honetan jokatzea dagokigu. Euskal selekzio ofiziala nahi dugu, eta hori aldarrizkatzeko gure modua izango da partida. Partida honetan estreinatuko da hautatzaile berria. Arregi Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Partida honetarako 18 jokalari deitu ditu. Realeko 5 jokalarik, Osasunako 4, Atletikeko 3, Alabezeko 2, Eibarreko 2 eta Granadako eta Levanteko futbolari banak osatzen dute deialdia. Horixe baietz, emakumeok baita futbolari ere. Araban baina, egunotan, erdi maratoia ikusteko aukera izan dugu, ez da ez makala. Eizue, korrika, lasterka, modan ez ote dago, ez ote dugu denak korrika hasi behar, euskaran alde tarteka bai, baina egunerokoan ere bai. Eizue, ez dakit, ideia txarra ez da. Astea da kontu ez da. Kirola bakarrik ez, bazen egiten Euskal Eskola Publikoak baduela jaia eta datorren jai hori aurkezteko tarte hartu dute beste behin ere. Euskal Eskola Publikoaren 30. Jaia Mungian ospatuko dugu, ekainaren 4ean, beti bezala, ekainaren lehenengo igandean. Oso pozik eta arrogagoz Euskal Eskola Publikoaren urrengo jaia 30. hain zuzen ospatzeko Mungia aukeratua izan dalako. Zalantzabarik guretzako ohore handia da mugimendu oneri babesa emotea eta seguro nago Mungia eta Mungialdea preste egongo dala ekainaren 4ean behar bezalako berotasuna emoteko. Eta egun hori guztion oroimenean geldituko dala jai giro ezin hobean ospatuz. Eskola Publikoaren jaiaren 30. edizioak Legardako Eskolaren 50. urteurrenarekin bat egingo du, beraz, aurten ospakizuna bikoitza izango da guretzat. Ekainaren 4ean,
Zuen zain egongo gara Mungian publikoa aldarrikatzeko, sare hau osatzen dugunok asko eta asko garela ospatzeko, eta gauza guztien gainetik gure hezkuntza sistema publikoa babestuko dugula argi geratzeko. Jagon da, babestu, zaindu eskola publikoa. Hori izango da, aurtengo jaiaren leloa, pertsonak bihurtu ditugu forma desberdin, eta forma desberdin horiek egiten dute alde batetikan eskola publikoa babestu, jagon, beste aldetikan defendatu, eta baita ere ospatu, Hiru ideia horrek azpimarratu nahi genituzke. Uste dugu, inoiz baino gehiago, publikoa eta eskola publikoa balorean ipini behar ditugula aurtengo jaian. Eta lehen honen bidez, mezu hori zabaldu nahi dugu. Bai, horixe, euskara publikoa izan dadin, baita eskolan ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta Nafarroan zer? Nafarroa osoan euskaraz, gurpil gainean, Nafarroa, Hamaika Telebista. Kaixo! Nafarroa saioko aurreko denboraldietan, Lesaka eta Bera ezagutu dituzue, Bortzirietako 2 herri, baina Bortziriak bortz dira. Eta gaurkoan, Etxalarre ezagutuko dugu. Guazen! Patxiku, egun hon, Bortziritako Etxalarren gaude. Etxalarren non konkretuki? Hementxe, Etxalar erdi-erdian. Erdi-erdian, Bai, hementxe parkatu dugu. Lainoak urez betetzen diren bitartean, negoa izarekin batera badoaz, argi izpiportitz bere helburu bila eguzkirako. Oso berezia da hemengo usategitako historia, kondaira, usoak harrapatzeko eragatik, Bai, hori da. Hemen da Iberiar Penintsula guztian leku bakarra sareekin usoak harrapatzen direnak inolako armarik erabili gabe, eta gainera hori 600 urte baino gehiagoko tradizio bat urtez urte mantendu. Ala izorion txuta tristean. Xanti, zurekin bildu naiz, garai batean zure lanbide ere bazelako hemen inguruan ibiltzea. Bai. Lanbide esanen dugu edo? Bai, gau lana. Sentitu nahi dudan amodioa, aurriolaz bihurtu arte, hene buran dauden hitz margotuak. Anabel Arraizarekin zeinen ederki guazen Nafarroan hainbat toki ezagun berrezagutzera, denboraldi berrian murgildua baita Nafar hauei saio, maitatua eta Hamaika Telebistaren harribitxietako bat. Aizue, Atortxurrok pasa berri da, zuzenan eskaini egin izuen gainera, nogen besteak beste ikusi zenuten, baita tremenda jauria ere, askok jarraitu ahal izan zenuten, elkartasun jaialdia Atabarria biatik zuzenean, baina bertan ze giro zebilen, zer konta dezakegu bertatik, Sandra Urra? Atortxurrok musika jaialdia bai, baina batez ere elkartasun jaialdia dugu guztia, hau ez litzateke posible atzean dagoen auzolan erraldoirik gabe, beraz, barrutik jaialdia ezagutzeko bai antolatzailekin zein bolondresekin mintzatu gara. Eta poza, badaukagu nola goza, tristura zugu alare, nahi gabe bihotza. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Etxean edan nahi ditugu elkarrekin, denak zuk barrutik nik kanpotik dira, herria indartzen ari da, lehenbaien dekarri behar dira,
Atortxu Rockera Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako gazteak eta ezain gazteak etortzen dira. Zergatik animatu diren eta ze talde ikusteko gogo bereziak dituzten galdetzera atera gara. Otzarretik. Santurtzitik. Tolosatik. Ziken? Bai. Bai, lehenengoa da. Negukoa, bai. Bestean ez. Normalean udara juten gara. Udakora. Bai, beste batzutan egondakoa, ja. Bueno, ni etorri nintzen pandemia aurreko atortxura baita ere, baina bere lehenengo atortxura. Bai. Urtero etorri izan geha, bai udarako eta nebaita indanan, eta neguko nebaita. Ez dakigu ziman, nahi genuen etorri eta zeatik ez da kauza besteko eta boiatzeko eta hola. Oituragatik edo, festa dago, barrura eta baita ere dekon importantzia eta garrantziaren gatik baita etorri gara, azkenean euskal presoak etxera rebindikatzeko. Bai, azkenan da, bai, ekimenak daukan berez izan nahi eta atzedia datorrena eta berez ekimena. Bueno, euskal musika gozatzeko leku aproposa dela uste dugulako. Eta jende gazta datorrelako eta hola. Bueno, elkartasuna adierazteko, hori lehen da bizti, eta gero baita ere ondo pasatzeko, lagunek niotzeko eta beste giro baten. Ni brigade. Eta Merina Gris bai. Eta Tremenda Jauria. Eta dana. Bai, Segismundo Toxikomanio. Ni egia zonda ez dakit. Hartu dut egin programa zer nahi gogoratzen askotaz. Ez egon dagoa, pertindo ez da egia zonda. Ez dakit. Nahiko ditugu. Bai, nahiko ditugu. Ez bulego. Eskakeitanen jira maituko da urten, orduan eskakeitan baita ere, Tremenda Jauria, bulego, ez dakit asko daude. Tremenda Jauria. Eta ez dakit, denak dira talde honak. Egia esan, urtero oso talde honak ekartzen dituzte, así que... Oso goiza horretako, Oso goiz ez dute dan, así que ondino ez. Gero harrapatzen badin banauzu bai, baina ez dutxut ez prometiuko. Bai, gero harrapautu eta abesteko du fijo. Ez que oso gaizki kantatzen dugu, ez, bai, oso gaizki kantatzen dugu benetan. No voy a dormir contigo esta noche, si me puedes llevarme en tu coche, no puedes hacer nada que me convenza. Alaxe, kontuak eta komeriak, eta Euskal Herri osotik, hiriburu zaharra, bizikia uspotu eta gero, zein da balorazioa, garai berria datoz, urte berria, elkartasun jaialdi hauek urtero diote azkenak behar dutela izan, edo nola ere, aizue, halako kontuak beharrezkoa ditugu ezta. Komunitate egin barra dago, bakoitzak bere txokoan, bere erara, baina bizitzari bizi pozan mesedez. Pozik egindako lanarekin eta pozik emaitzarekin ere. Azken finean beti aipatzen dugu gure helburua dispertsioaren aurka milaka lagun elkartzea da, babes bai emozionala, bai babes ekonomiko bat lortzeko, eta uste dut bi helburuak lortu genituela. Orain arteko bidea ez da inertziak edo denborak egin duen bide bat izan, ez da besterik gabe gertatu den zerbait. Gaur egungo egoeran baldin bagaude, bada lan asko egin delako. Eta falta den pauso hori emango badugu, hau da, behingoz bukatuko badugu presoen aferarekin, behingoz konponduko badugu, konpontzeko dagoen hau, jendeari esker izango da. Ederki, azken txanpa honetan sartuko gara, eta tarte gutxi dugunez, guazen, azken txanpa honetan, bazen egiten, zer presen honen, ezta? Ertzainak. Ze izan zinaten, ostialean, larun batean, etxetik ikusteko aukera izan zenuten, denetik irakurri dut sare sozialetan, zalantzarik ez da behintzat, zer esan eman duela ertzainaken kontzertuak. Baina azken adio eta, ez dugu, esango suizidio, baina jaio arazi zituen Gasteizen, han bertan heriotzera eramango dute taldea bera, hori ordea urtarrilean izango da. Lehenago, asteburu honetako txinparta horrekin agur esango dizuegu, badakizue hemen izango gaituzuela egunero, kolpez kolpe, antenatikat
albistegi zerbitzu azido eta original honetan, eta aizue, ez galdu, egu berrietan, kolpez kolpe bereziera izango duzu, eta ikusi duzu, lehen zizkamizka hori abesti eta guztetorri garela gaur, izango duzu gehiagorik, besterik ez gaurkoz ondo izan. Otzamai gabeak haino latzako